bestalde, hori, badago pertsonai bat oso garantzitsua dena niretzat, eta da, garai hartako Nerbiko itsasadarreko paisaia, ezta? Garai hartako lantegiak, tximineak, garabiak, gabarrak, atoiuntziak, hori baita ere, arrasto hori ikutsi gabe iaia desagertzen ari den unibertso bat, edo mundu, edo giro bat, eta ez dakit, Manue Zirrara hori barruan sartuta, eta hortik atera da historioa. Semiari gauero kontatzen diot ipuintxo bat, ezta? Eta oso bitxia bada ere, gehien gustatzen zaizkionak dira nire haurtzaroan kokatutakoak. Eta, bueno, hor neukan eta daukat halako lur emankor bat, eta hortik baita ere atera da, hau, ni nahiko aur mugitua izan nintzen, eta halako abentura asko izan nituen. Eta, bueno, hortik atera da. Eta, bueno, batez ere esaten da, ez da, haurtzaroa dela pertsona baten aberria, hor dago nire aberriaren eta nire aberkideen zati bat behintzat.